600 urte inguru, kostaldean zen gertatu. Itxas gizon zahar batek, behintzat ala zidan kontatu. Enbat itzela gaztelugatzen, untzi eder bat zuen hondatzen, Euskaldunontzat barruan, altxorra hundiak eizekartzan. Igazudako goiz batez, eguzkiaren lehen printzez. Jo nuen itxas barrena, bihotza dardara eginez. Murgildu nintzen ur gardenetan, harakatu ongi are haitzetan, han zegoen tinkaturik, goroldioak estalirik. Indar guztioz bultzatzen, altxor kutxa zabaldu nuen. Atzera egin ninduen, uhin handi bat altxatu zen. Inore zapaltzeko gogoa, zapalduak ez izatekoa. Hau da gure urguilua, altxor guztien iturria. Eta hau hola ez plazan, sarnazatela kalabazan. Ipuitxit barregarriak kontatu nizkizuen plazan.